Bi mailatan banatu ditugula esan dizuegu eta gazteen mailarekin hasiko gara orain. 16 urte bitarteko dantzari gazteekin. 9 bikote izango dira, txapelketa honetan parte hartzaile izango ditugun bikoteak. Eta orain denok bikote horiek banan-banan ezagutzeko aurkezpen labur bat egingo dugu, fandango batekin lagunduta, banan-banan izendatuko ditut bikoteak eta dantzapauzu bat eskainiko digute hemen plazaren erdian. Beraz, aurrera, Santurtziko txistulari banda. Lehen bikotea, Azpeitia eta Azkoitirik, June Elortza eta Eneko Sarasua. Azpeitiarrak beraiek, Nora Aizpuru eta Iker Zabala. Azpeitiatik datorkigu hirugarren bikote hau ere, Jone Arriaran eta Eki Aizpuru. Laugarren bikote hau ere, Azpeitiarra, Alaitz Elortza eta Aner Elortza. Sopelatik datorkigu bosgarren bikote hau, Irati López eta Gorka Granado. Seigarren bikotea prest dugu plazan, Azpeitiatik, Itziar Bastida eta Anaitz Lizartza. Zazpigarren bikotea hemen, Nagore Kerejeta eta Aner Kerejeta, Azpeitiatik. Lezotik datorkigu 8. bikotea, Irati Zaizar eta Danel Serrano. Azken bikotea, 9. Azpeitiatik, Enaitz Segurola eta Malen Arrizabalaga. Txalo beroa dantzari guztientzako eta baita musikarientzako ere.